Egon dugea, hasi ginean San Sebastian egundan bueltan, aurkezpena ingendun 60.000 euroko boletuan zozketana. Da, gero hasi ginean ja inauteritan ja hasi ginean herritan boletuak eskaintzen guri laguntu nahi zuen jendeak erosi ahal izateko. Eta zabaldu genitu bai farmazitan, tabernetan, jatetxetan, zagardotegitan eta Gipuzkoako hainbat tokitan. Jo, aparte ikastolako gurasoak saldu zituzten bakoitzak 25 boletotik gora bakoitzak, family bakoitzak. Eta gutxi gora bera, ba, danan laguntzakin aurratea deu proiektua. Jende asko ontzeate hortan lanen? Bueno, egon dugea boleto zozketako taldea izan du da 8-9 pertsona. Gero taldea herri-herri jungea zabaltzen, haunditzen junda, 20-30 pertsona iriste daño. Eta gero, ba, azkenengo egunetan, ba, bueno, bai laguntza eduki dugu de bai, erropa salmentako jendia ba, laguntza etorri zan de bai, eta egile esan asko lagundu gaitu. Talde hortatik jendeak nola hartu, ba, oiko euro bat, o bi euro izan beharren, 5 euro izatea, eta... Nik usten dut jendeak oso ondo hartu dula, eta azken finen ikusi dala zozketan helburua baino gehiago dala laguntza bat, ikastolak bezalako erakunde garrantzitsu bat Euskal Herrian. Eta gero, ba, bueno, lagundu gaituzten jende guztien artean indeuna da, gero, 60.000 euro banatu gustora gainez. Eta jendeak eroztezun gehiago laguntza aldea. Jendeak emanezkeo laguntza, laguntzeko bide bat eta era konkretuan normalki jendeak ondo erantzuten. Orduan boleto esente saldu jala, ez da? Bai, bai, oso guztua. Azerako helburua gainditu dugu eta bueno, oso guztua. Herri Atxikotak, kilometroak 2014.